¿Qué opinas tú del tema de la seguridad ciudadana aquí en Dragón? Con el tema este de los robos y... Bueno, tamalez azken bolada honetan eduki ditugu, ez? Eduki ditugu saiakerak eta tamalez beba eduki ditugu agrazioak, eduki ditugu, toki batzuetan sartu diela gauza jentzea eta tamalgarria da. Baina abantail bat daukogu eta abantail hori da badauzkogula identifikatutak nortzuk egiten dituzten gauza horiek, ez? Nik ze egingo nuke, komenta hori duguna, ez? Azkenean, identifikatuta baldin badaude, galdetuko nioke arazo honi buruz dakiten pertsonei, eta pertsona horiek bai municipalak eta bai ertzainak, ea ze egingo duketen beraien. Esaten didatena, aurrera emango dute, ze beraiek die gauza hauetan adituak. Eta hortik abiatuta, beste hildo batzuk bai landuko nituzke, ez? Adibidez, reinsertzioa, pertsonak die eta bagune bat behar dute, oportunidade bat behar dute bere bizi aurrera eramateko. Ez dakit zelan, zenik ez naz horretan aditua, baina seguru udaletzean, arreta zerbitzuan, zerbitzu sozialetan edukiko dugula profesionalak horri buruz dakitenak. Beraiekin egingo nuke bilera bat, beraien kezkak edo iradokizuna aurrera eramango dituzke, eta hortik abiatuta, udaltzaingoarekin eta ertzainarekin kolaborazioan jende honek egiten dauena ekiditzeko medioa jarriko dituzte.